2019an gazteak mundu osoan zehar mobilizatu ziren planetaren etorkizuna eta beren bizitzetan eragiten duten erabakiei aurre egiteko. Sare sozialen bidez, kaleetan, baita sare informal eta formalen bidez itxaropen mezua bidali zuten. Gaur egun hiritar espazioak giza eskubideak, ardurak eta justizia klimatikoak eskatzen dituzten gizarte mugimenduak idatzen hasi dira. Bi mila eta meretzean, gazteak mundu osoan zehar mobilizatu ziren planetaren etorkizuna eta beren bizitzetan eragiten duten erabakiei aurre egiteko. Sare sozialen bidez, kaleetan, baita sare informal eta formalen bidez itxaropen mezu bat bidali zuten. Gaur egun hiritar espazioak, giza eskubideak, ardurak eta justizia klimatikoak eskatzen dituzten gizarte mugimenduak gidatzen hasi dira.